zigorrak eta da, ordun bere da hori gaiti dinote ezautu bide bai. Bai. Gerra hosti zautu bida. Gerra hosti da, izin zan, gure gurasu pasau bazanak. Lehenengo... Bai, lehen hasi zara esaten, ez da? Bilbon gerra hostia zan ogo gorra izin zala, ez da? Pentsaizu jateko eta hilero moten zan, kantidade bat batotxari, eta baiko razionamentuen, niko urte askotan zautu razionamentuen, ez bai, ez hori bakarrik, ez jateko bakarrik, fumetako, Iniraitxe erretten eben, semeala edibu semiek ez, da momentu baten auki gendun behupe deretsue aukikeko tarjeta bat emoteko tabakuetan iraitxe, gero zeban zan, iru semienak, dinot.